Fiore. Vai. Vai. Boa. Vai, eu ia te chamar tu, mas eu ia te chamar agora e te chamar com o meu dono. Eu vou na minha vida, na minha vida. Vai. Tem um dos que eu tenho. Eta betiko dutzu, hemen badago finka handi bat, olako aristokrata Madrileko familia batena, hau guzti hau, eta hemen hor dute piztina bat, eta etxe bat, eta olako elpinar. Zatrustegikoen familia o mendia. Bai. Uste joi, bai. Da ego, de... Ezen, hau, hemen ez dute... Hau, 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 atzeago, oza, betelanak eta atzeago ite dituzte eta etxeak eta atzeago. Eta gizuko no. Zan ja, zubi aldera bai urrutzen dira bai. Ja, komparazioan hango, oza, atezeiko pareko hortan, zubi hortan, zubi diren, Berlineko murroan entzeko zerari. Bai, bai, oza, bai, pena bada. Eta ura kontrolatuz gero, hau beraientzako, oza, beraien zen arabera, hau salmu gelditzen da, du inundable bezala. Inundable bezala, parke, baina parke, ibai entzego parke bezala. Kaixo Lander, ibai gian, baina urumean, baina arranien ez utzi batean, motora batean. Bai, eta zen hoz. Baina ez egon bat egon batuik ez, ero zo gutxi. Eta bain nintzen etxean. Bai. Etxean ez dakit amari deitu. Arratek entera mentuaz du, baina ez dakit egon bat egon bat egon. Horri mitiko hain, horri gure mitiko. Eta bain nintzen etxean. Bye, bye, bye.
gainera, eh? Ba, guztien errepidetik urrunen gara. Zun da, nagozen? Burda, zer hor nori zatzen da, hori nargi hau. Nargi hau dago, duela oita maa. Zaru baizu, zaru baizu. Gracias.